arte gaude emanaldiak ematen, gaur gaude Langraitzen, eta egon gara emanaldi asko ematen egindako akideari buruz, ez? Esan daiteke gure lanaren zati handi bat dela. Bueno, aurten denboraldia oso ona izan da, guretzako. Azkenean lortu dugu, proposatu genuen proiektu guztiak egin ditugu. Eta aurte borobia izan da, hasi ginen pizka bat kirol eskadalarekin, eneko gonzen Pakistanen, gero hortikan proiektu lan potentena izan zen uda partean, Alpetan. Eta dena oso ongi atera zen, proiektu guztiak burututak, eta oraintxe gara justu azken hilabetetan gauden murgildutak proiekzioetan, eta hauze da oraintxe bertan gauden egiten. Dudari gabe Langraitzera etortzeko emanaldi hau etortzen da Javi Baraia Sarrarekin izandako elkarrizketa baten, Mendi Zinemaldiko zuzendariarekin izandako elkarrizketa baten, bera uste zuelako proposamen polita zela zinemaldi honen barnean Langraitzeko kontua egitea, ez? Gure ustez oso interesgarria da, oso gutxitan egiten dira holango emanaldiak, eta suerte daukagu hementxe egoteaz, eta jende honen aurrean gure azken abenturak aurkeztu ahal izatea. Más luego escalar, ¿no? Entonces, siempre también hay que calcular bien para afinar, ¿no? Que las ventanas que de buen tiempo. Aurtengo Mendi Film Festivala, hau da Mendi Festivalaren 3. edizioa polita eta handia dakar. Lan handia egin dugu urte osoan zehar, eta hortara pentsatzen dugu oso sekzio ofiziala potente lortu dugula. Guztira 22 pelikula izango ditugu, bataz beste oso maila altukoak, aktibidade ezberdinetakoak eta estilo ezberdinetako pelikula dira, eta horretaz gain, sesio berri bat zabaldu dugu, lehiaz kanpo, erakutsiko ditun pelikula batzuekin, ez? Pelikula horiek azkenengo urtetako pelikularik onenak, esanguratsuenak eta sarituenak dira, eta horretaz gain
bueno, pelikula, beste motatako pelikula batzuk, nun alpinismoaren historiaren historik handienetakoak ikusgai izango ditugu. Horrez aparte, festivala Europa Jauregitik atera nahi izan dugu, eta hortara Gasteizko Alde Zaharrera jo dugu. Bertan izango ditugu bi argazki erakusketa oso politak, nik uste seguru nago gainera jarri ditun tokiek ere estra bat emango dietela erakusketa hoiei, bata Santa Maria katedralean eta bestia Goiuri Jauregian. Eta horretaz aparte, Alde Zaharrean asteburuan, festivaleko asteburuan, 18 eta 19 larunbat igandean, hor aukera izango dugu, gurean oso ezaguna ez dan aktibitate bat, hau da, antzerki vertikala. Hortara, Antoine Le Menestrel 80 hamarkadako eskaladore handia, eta gaur egun artista bihurtu zaiguna eta teatro eta dantza vertikalen aritzen dana Gasteiz etorri da gurekin egoteko. Egia da oso jaialdi gaztea garela, baina jaialdi gaztea izanik gu ez gara ingazte, asko ibili gara munduan zehar, asko mugitu gara bai eskalatzen, espedizioetan, eta azkenengo hamarkadan asko mugitu gara mendi festivaletatik mundu osoan zehar. Horrek esan nahi du lagun asko ditugula eta deitu egin diegunean, batez be lehenengo urtean, lehenengo urte oso gogorra izan zen jende ezaguna ekartzeko, baina dei horrei jendeak oso ondo erantzun zeban, euren laguntza guztia eskaini ziguten, eta lehenengo urtea, lehenengo urratsa eman da, gero etorri direnak izan dira gure, zelan esan, enbajadorerik onenak, mundu hontan publizitaterik onena da, gonbidatuak gero euren herrietara eta euren etxetara egiten digutena, etorri den jendia oso gustora egon da, guk ere pentsatzen dugu harreman sakonak sortu izan direla, eta bi hiru urtetan aurten izango dugun maila lortzea ez da erreza, baina hor dago aurtengo plantela, aurtengo gonbidatuen zerrenda luzea eta kalidade handiko eskaladoreak, zinemagileak, produktoreak eta etorriko dira, eta pentsatzen dugu hemendik urte gutxire mendi festivala Europan zehar izango dela erreferente bat. Mendiren antolakuntzatik espero duguna, batez ere jendia pozik eta gustura gelditzea. Pelikulak ikustera eta aktibitateak erakusketak ikustera etorri den orok gustura gelditzea, asetuta gelditzea, eta horrez gain motibatzea gelditzea. Hau da, pelikula hauek zoragarria dira, aktibitateengatik, irudiengatik, eta pentsatzen dugu pelikula hauek atzerrian egiten diren pelikula hauek gurera ekartzeak lortu behar du batez ere motivazio estra bat, Gasteiza etorriko den ikusleengan sortu nahi dugun postasun eta azetasun hori ere islatu eta lortu nahi dugu baita gure gonbidatuekin ere. Hortara pentsatzen dut, orain arte holan izan da gainera, Gasteiza etorri den jende guztia oso pozik da, oso harrera ona egin zaio hirian, eta hortara pentsatzen dut, etorriko direnak ere gustura geldituko diren, bai antolakuntzarekin eta bai euren pelikulak eta euren filmak ikustera etorriko den jende guztiarekin. Eta horrek suposatuko du, hemendik urte gutxitara, gonbidatuen maila ez dut esango, ze bai altuagoa nekez lortuko dugu, baina bai kantitatea. Eta horrekin batera, bai aber lortzen dugun Europara Gasteiza etorriko den ikuslegoaren jatorria edatzea, eta ez da dia bakarrik Euskal Herriko jendengan gelditu, baizik eta lortu dezagun, hori da gure asmoa, gure nahia. Kaixo, Iñaki Gauna naiz, eta kronista edo izango nauzue Mendi Film Festivalean, lehian izango direin 22 filmei buruzko iritziak emateko. Bestela ere, blogerra eta zinemazalea naizen aldetik, nire blogean, klaketa.net blogean, hain zuzen,
festivalari buruzko errezeinak, kritikak, elkarrizketak eta bar izango dituzue. Go in 10 seconds. Clear to jump. 3, 2, 1, go! Aurreneko egunean ja favorituetako bat plazaratu zaigu, Asgard Project izenekoa. Egia esan, film honen doaiak ez dira gutxi. Eskalada ikarragarri honen xehetasunak ederki eta originaltasunez islatuta daude. Bestela ere, baldintza meteorologikoa gogorrak ederki erabilita daude tentsio dramatikoari eusteko. Bestela ere, goraipatzekoa da kamera guztien lana eta konpromisoa kondizio zail horietan filmatzeko. Nolanahi ere, esan aitortu behar dut, ikusita zenbat sari jaso dituen film honek, Torrello eta Banfen zinemaldietan, gehiago espero nuela.
You're